Eta 8. bikotie, Getxo eta, Anoeta eta Añorgatik, Leire Zumeta Maioz eta Amaia Arza Garmendia. Datozela holtzara. Ukrania, Gaza edo Iran, ezin jakin, jada zenbadiran, iotzak hotzean zenbatzen, ez alditugu zenbakitzen, harrigarria ez alda ala ere, ez gerala harritzen. Fatima eta Mohamed, esperantzak, lodi gerriak me, ekarri ditu itxasoak, eraman ditu bidasoak, bien bitartean gurutzatuta mugak eta besoak. Hori! Eutxerri! Berotan iskaldi, heldu gogor, edo zen itzali, aralar urbasa tropiko, Gipuzkoa urpean ito, urak daramana berriro, urak ez digu ekarriko. Hori! Sare sozial, gezurrezko, toxiko virtual, arraro behar lukena normal,
imoral beharrukena moral, beldurrak indarrez dauden bitarten, autoestima gargal. Apaleire, eutxorri! Hemen deno dugu zer egin, berdin dio egin zuk eginik, zer utzi geroari gugan, jarri behar genuke dudan, mundu hon bat jendeari edota jende hon bat munduan. Ha! Hori! Altza! Ha! Etxe guztietako kide berri hori, laztantzea gustatzen zaiguna askori, mobilan bateria beti gori-gori, ez da dinerori beti gori-gori, beste inorrez dugu zaintzen horren ongi. Hori! Ha! Hondertzan eguzkitan ez pastel bat jaten, Instagramen gordetan mila oroitzapen, momentuak ez digu nahiko poze ematen, selfie txukun baten nahiko poze ematen, dene pozik gaudela ikusi dezaten. Uari! Asmatu ditzakegu izana izena, baina jakin izenen jarrera zuzena, hemen aizeak ez du eramaten dena, sarean barrena eramaten dena, aurrez aurre egingo ez genukeena. Baixe! Hamaron txikien edaukate lanketa, futboleko ate bat edo erraketa, salabardo berde bat arrantxoz beteta, maitatu tableta arrantxoz beteta, sare sozialena kanpoan daudeta. Ha!